Egunon, nire izena Iker Azkune da eta Zuloibar Lanbide Ikastegiko irakasle naiz. Kasu honetan, aurre ezagutzeko, tresna digital bat erakutsiko dizuet, edo diseinatutako tresna digital bat azalduko dizuet. Guk erabiltzen dugun normalean, horrelako ariketak egiteko erabiltzen dugun erraminta, Forms erraminta da. Forms erraminta hau Teams plataformaan dugu, eta bai irakasleok eta bai ikasleok daukagunez bertara sartzeko aukera dugunez, hau da erabiltzen duguna, holango galdetekia burutzeko. Kasu honetan, ikusten duzuen bezala, lehenengo eta behin, ariketak berai ikaslea egintzeko erraztasun bat daukagu, eta honek ematen digun aukera ere bai da, bai alde batetik ariketa zenbat bider egin duten, o aztarna digital bat geldituko zen ariketa ikasleek zenbat bider egin duten, eta bestetik egindako bakoitzean ze puntuazio lortu duten. Eta hau izango litzateke, guretzako balore oso importante bat. Ondoren, non geldituko lirateke guzti hauek gordeta, ematen digune aukera, erraminta honek, edo erraminta digital honek da, emaitza guztiak, edo ariketa guztiak ere, esan dudan bezala, ikasleko ze emaitza izan dugun sartu den bakoitzean, eta gero, galdera bakoitzean, bertan izandako puntazio generalak, hau da, adibidez 3. ariketa, burutu duten ikasle guztietatik, ze portzentaik aukeratu dutuen aukera egokia adibidez. Kasu honetan bakarrik dago erantzun bat igota, baina, printzipioz, erantzun gehiago izango balirateke, erantzun guztiak hemen gertituko lirateke, galdetegika edo galderaka, eta azertatu agertuko litzateke. Gainera honek, ematen digun aukera bikain bat da, bertan lortzen ditugun emaitzak Excel baten gorde ditzakegula. Recopilar respuestas, ver respuestas, hori da parkatu hemen, izango zen, non Excel bat sortuko zigun, eta Excel horretan, emaitz guztiak geldituko lirateke registratuta, eta etorkizunerako, bertan, izango genituzke, adibidez hemen, noz eginda dagoen, noz sortutan galdetegi hau, eta jartzen duen bezala, baten bakarrik sartu naiz, 2, 3, 4 bider sartuko banitzen, hemen geldituko zen registrauta. Aztarna digital hori utziko luke. Eta, hau da aktibitate honetarako prestatu duan ariketa.